Mike naiz. Eta ni Erik naiz. Orain, koloredun monstrua ipuina kontatuko dizuegu. Espero dugu oso gustukoa izatea. Hau koloredun monstrua da. Gaur koloredun monstrua oso arraro altxatu da. Ez dakit, zer gertatzen zaion? Nola sentitzen zara? Sentimenduekin nahaztu zara, ezta? Etorri nirekin, lagunduko zaitut. Lasai, sentimenduak koloreka ordenatzen lagunduko zaitut. Bestela ez dute ongi funtzionatzen. Bai, nahaztuta nago, ez dakit nola sentitzen naizen. Pozik gaudenean, lagunekin jolasteko, dantzatzeko, abesteko gogoa daukagu. Triste gaudenean ez dugu jolasteko gogorik, ez dugu ezer egin nahi, bakarrik egon nahi dugu. Beldurtuta gaudenean, txiki-txikiak sentitzen gara. Mamuak non nahi ikusten ditugu. Atzer gaudenean, jotzeko, apurtzeko, oihukatzeko gogoa daukagu. Oso urduri sentitzen gara. Lasai gaudenean, bihotzaren taupadak poliki-poleke sentitzen ditugu. Gustora gaude. Hauek dira gure sentimenduak. Ordenatuta gaudenean hobeto funtzionatzen dute.